nola bururatu zitzaioen ideia. Asmoa zen Leire Inglaterran egin zituen laguni getxo erakustea, ezagutu zezaten. Bizkaiko zubitik oso gertu bizi gara eta hango argazki batzuk bidali zizkien berak. Baina pentsatu genuen inguruan zer beste gauza interesgarri zeuden erakustea eta ondo egongo zela. Eta olase hasi ginen. Getxotik era virtualean paseatzeko aukera ematea izan zen asmoa, bere lagunek ezagutu zezaten. Eta bera ere asko implikatu zen, baina gero bizitza propio hartu zuen Getxo Web proiektua. A ver cómo queda.